Urtero bezala Pagoeta Mendizale elkarteak ekaineko lehenengo igandean Pagoeta eguna ospatuko du. Beti egiten den bezala aurreko astean mendiaren saletasuna bultzatu eta indartzeko asmoarekin mendiastea antolatzen da. Gaur hasi eta igandera bitartean egitarau interesgarria proposatzen digute eta jakitera emango dizuegu jarraian. Gaur astelena, Josean Zumetaren diapositiba emanaldia izango da. Gaia, Bolivia 2008, Txaparrotik Txulara. Bihar asteartea ekainak 2, Juan Vallejoren diapositiba emanaldia izango da. Bere gaia, beste Gaxenbrumak. Ekainak 3 asteazkenean, Jon Mujikaren diapositiba emanaldia. Gaia, Argentinatik Txilera eskalatuz. Ekainak 4 ostegunean, Txuz Ruiz de Erentxunen bideo emanaldia izango da. Honek gaia, Niloren iturburua izango du izenburu. Ekainak 7 igandean Pagoeta eguna izango da. Goizeko 8 egunari hasiera emateko herriko kaletatik txistularien kalejira izango da. 8 Pagoetara joateko irteera nagusia emango zaio Guria taberna paretik. 11 meza izango da Pagoetako gurutze ondoan. Joan den urtean adibidez seguraldiak ez zuen lagundu eta irudietan ikus daitekeen bezala meza bertoko bordatxoan egin behar izan zen. Ondoren, txistulari eta trikitilariekin erromeri jai giroa izango da. Denak primeran pasa dezaten Pagoetako maldetan goiz ederra. Ohiturari jarraituz, Pagoetara hurbiltzen diren guzientzat, salda eta satoko tragoeska doan banatuko dira, herriko arategi eta ardandegiei ezker. Tabernan baita ere, pintxo gitarteko plater eta edariak saltzeko aukera ere eskainiko du Pagoeta Mendizale elkarteak. Gogoan izan hori bai, astean zehar ditugun diapositiba eta bideo emanaldiak Pagoetak Santa Marina kaleko 2. zenbakian duen egoitzan izango direla, denak arratsaldeko 8 hasita.